Kaixo, Ainara Azpiazu naiz Azpi, eta hemen atorkizuen ere azken liburuarekin. Kontatzen duen historia da aitona batena, lehen ehiztaria zen eta orain berriz argazkilaria, eta bilobarekin egun pasa plan bat egiten dute animaliak ikustera joateko. Iritsi eta berehala aitonari zerbait gertatzen zaio, eta basoan barna bide bat egiten dute biloba aitonek. Ikusleak jostatzeko liburu bada, hortan ahalegindu naiz, bertako animalien gana hurbiltzeko gonbite bat da, eta historia honek bukaeran baduolako sorpresatxo bat. Irudiak irakurtzeko liburu bada, eta idatzi duten lehen liburua ere bada. Beraz, espero dut gustoko izatea eta zuek ere basoan barna ibiltzea.